Euskal Herrian euskarazeko 4 militanteren aurkako epaiketa hasiko da unontan Baionako auzitegi honetan, joan den irailean departamentuko egoitzan egin zuten pintaketa batengatik. Arratsalde hone ikus-entzuleok euskaraz soilik deklaratuko dutela erran dute. Arratsalde hontako epaiketa honen inguruko xehetasun guztiak bihar eskainiko dizkizuegu eta gai gehiago. Reportaje luzea gaurkoan planetaren berotzeaz izan ere, bero sapa egin zuen iaz eta 2025 urte beroen artean sailkatu dute. Euskal Laborantzak arazoari nola buru egin dion aztertuko dugu gaurko emankizunean. Euskal Herrian euskaraz mugimenduko 4 kideren aurkako epaiketa eginen da arratsalde hontan Baionako auzitegian. 2025ko irailaren 27an departamentuaren egoitzako horman euskaraz bizi nahi dugu margotzeagatik. Hain justu, duela egun batzuk egindako sustengu mobilizazioan, Frantziar estatuak ez diela euskalgintzako eragilei behar beste diru eta baliabide bideratzen salatu nahi izan zuten. Ekintzarekin, baita Euskal Herrian euskaldunak bigarren mailako herritar gisa tratatzen dituztela salatu ere. Azken hilabeteetan, Baionako epaitegian 17 laguni euskaraz deklaratzea ukatu zaiela gogoratu dute, eta kontrara, orain dela 40 urte pasatxo, 4 militante abertzalek euskaraz hitz egin ahal izan zutela Baionako auzitegian bertan nabarmendu dute, gibelera goazela salatuz. Horregatik gaur euskaraz deklaratzen uzen ez badiete, errefusatu eginen dutela ziurtatu dute. Eskatu dugu euskaraz deklaratuko dugula, baina horrekaria ikusita esperantza handirik ere ez daukagu. Gu dena den euskaraz deklaratzera goaz. Hori da gure helburua, euskaraz deklaratzea. Bestela ez dugu eurekin posatzen diguten diskuntzetan deklaratuko. Baionako auzitegiak 4 gizon zigortu ditu joan den abenduaren 31an Sarako bizilagun bati eraso bortitza egin eta gero. Hilaren 3an atxilotu zituzten eta berehalako auziaren ondotik 5 hilabeteko espetxe zigorra ezarri diete gibelapenarekin, 300 euroko isuna eta biktimarekin harremanean izateko urtebeteko debekua. Duela egun batzuk herritar talde batek agiri bat argitaratu zuen, gertakaria salatuz eta erasotzaileen jarrera oldarkorra beste herri batzuetan ere errepikatu izan dela ohartaraziz. Salatu dutenez, erasotzaileak Sarako errugbi taldeko jokalariak dira. Bakean bizi kolektiboa sortu dute Saran eta besteak beste errugbi taldetik kanporatzea eta herrikoetxeari biktimari babesa ematea galdegin diote. Herrikoetxeak momentuz ez du horrelakorik egin. Webean argitaratutako ohar batean, saratar guztiak Sarako bizi kalitateari ezinbestekoak zaizkion lasaitasuna, errespetua eta kohesioa errespetatzera deitu ditu. Biktima 10 egunez egon zen lan egin ezinik, herriko etxeko edantegian jasandako erasoaren ondorioz. Ostatuak ere adierazpenak egin ditu sare sozialetan bertan, edonork bere lekua izanen duela oroitarazi du, beti ere bezero eta langilekiko errespetuzko jarrera mantenduz gero. Urtarrilaren 3an elkarretaratze bat egin zuten herritarrek, indarkeria gelditzea eta guztien errespetua eta segurtasuna bermatzea eskatuz. Klima berotzea dela eta gero eta ahots gehiagok deiadaran jotzen dute, bertzeak bertze, bizi mugimenduak egin ohi dituen gisa hortako ekintzekin. Frantzia kondenatua izan da ere bere engaiamenduak ez baititu errespetatzen klimaren borrokaren alorrean. Neguan izanagatik, klima berotzearen gaia mangainean dugu beti, iazko urtea, 3 urte beroenen artean kokatu dute, iaz 40 gradu inguruko temperaturak pairatu genituen hemen ere Euskal Herrian eta kezka senditzen da oroz gainetik lehen sektorean. Idortia beno beroa handiago kanditu eta orai kasik urte hoziz baditu, harrak erten dira zirfiz edo gure pentze guziak handeatzen dituen har batzu badira, papium batzu eta egaldu dira.
zerbait soluzioa behar da hatzeman, gu hasliak gira, eta gure kabalendako uda juntan ere, ez ditu bildu behar ditu zuainak, eta negu juntan beharko ditu eosi. Eta beste gauza bada, hazkuntza maila hunkitia dena azken urteotan, eritasunak. Behiak hunkiak dira, baina baita ere artiak, eta gero eritasunetan, beraz horri buru egin behar zaio. Badakigu hor zintzilik dugun problema handi bat dugula, ez dena hobetuko geroari begira, eta orduan laborantzan nahi bozu ofizioak nahi du proiektak izten geroan, eta luzarako sailetan ari gira, edo lanetan, eta belduja eta galdera iniz pausarazten dauzkigu gure baitan. Kambio klimatikoak egiten diguna da euri gutxiago naiz eta 24. urtean ez dan bete, eta gero udak dira oso beroak, eta gainera egiten du bero asko egun jarrai askotan. Orduan mahastiak sufritzen du pila, batetik berotasun horrek ez diolako ondo egiten, eta gero gauean ez duelako errefreskatzen. Berotze klimatikoa bada globalki ematen den afera bat. Beraz ez da bakarrik neri Arruazun edo Aralarren gertatzen zaidana, baizik eta munduko edozein iskinan gertatzen denak ere eragina dauka guregan. Horrek eragiten du, munduan zehar ematen diren lurra eta gizartearen arteko oreka horren hausturak. Eta haustura hori iritsiko zaizkigu merkatu forman, elikagai forman, eta fenomeno atmosferikoen forman. Orain bai laborari bezala, bai antzematen dugu Euskal Herrian ere aldaketa batzuk ematen ari direla, eta gure eguneroko lanean eragina daukatenak idorteak, berebiziko euriteak kolpean, suteak, eta esan beharra dago baita ere, afera horri erantzuteko beharra daukagula gizarte bezala, eta hain zuzen ere laborantzak aukera ematen duela arazo hoiei aurre egiteko. Eredu txikietan oinarrituko hartzaintzak eta abeltzaintzak edo laborantzak sortzen dituelako espazio klimatiko hobeagoak edo resilienteagoak emateko eremuak. Beraz, laborantzan pairatzen dugu, baina laborantzarekin aurre egiten diogu denona den erronka bati. Lapurdiko kostaldean ere ez da giro, jazko ekainean, hori baino, 3 gradu gehiago pairatu genituen ezoiko egoera arruntan bilakatzen ari da, eta gisa hortan ostreopsis, itsasbelar toksikoa gertzen da gero eta maizago, eta horregatik hondartzak etxi behar dituzte, enpresariak ere kezkatuak daude. Guretzat hemen etxalde tipia eniz badira, mendian, belarrik estelarik eta bar, obligatuak dira askifite so belarren jaten astea, beraz egin erreserben hunkitzea negoari buruz, eta biziki laster kenkatxarrean jartzen dira, eta horrek noski gure kadenan ondoren gauden gaznategiak adibidez, fite ondorio txarrak ukaiten alditu. Eta beste aldetik ere, kontsumitzailearen jokaeran, guk bat ditugu aktibitatze batzu, biziki sensible direak meteoari buruz, pentsatzen dut xokolate aktivitateari, pentsatzen dut izozki aktivitateari, adibidez bizero egiten durarik 25 gradutik goiti ez dagiago xokolatarik kontsumitzen, gazna askoz gutiago ere, eta horrek ukaiten alditu eragin oso zorrotzak, oso bortitzak, egun batetik bihar emunerat. Bertzalde, beroaldiak hazkundea mugatzen du eta galerak eragiten ere bai 53.000 milioi euro urtean Europar Batasunean eta erne adituek diote ondoko urteetan 50 gradurat ere helgaitezkela, hemen ere bai Euskal Herrian. Baionako Zizpa gaztetxea bere 10. urteurrena ospatzen hasi da. Bartasi eta larun batera bitartean, eskaintza zabala izanen da gaztetxean zein Baionako toki desberdinetan. Pontx paiazoa porrotxekin batera izan da lehen emanaldia. Zizpa da, alaitasuna, aitasuna eta elkartasuna. Hola, Zizpa gorria! Saratar gazteak zabaldu du urteurrenaren egitaraua. Euren ikuskizunarekin gaurko agurra ikusentzuleok bihar arte.